izan zuela mugimendu feministak fokuan, atzera kontaketa martxan da, 3 egun besterik ez direlako falta zaintza publikoaren aldarriek kaleak betetzeko, greba giroan nabari alda dagoeneko kaleetan, Paul. Azaroaren 30ko Euskal Herriko mugimendu feministak antolatu duen lehenengo greba orokor feminista izango da. Prozesu luze baten emaitza hain zuzen ere. Prentsa oharrean greba feminista orokorraren helburua lantokitan intzidentzia falta eta gabezia salatzea izango da, eta jakinarazi dute sindikatu eta mugimendu feministak. Fokuan jarriz, zaintza duina eta unibertsala bermatzea izango dela aukeratako bat, privatizazioa amaitzea, sistema publikoa garatzea, eta lan jarduna murriztea batik bat. Ondo da, Paul, bada greba feminista orokorraren bueltako berri gehiagoren zain, hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, beraz eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai. Bada injustu ere zaintza izpide dugula erresidentzietako sektorea zaintza privatizatuaren eredu da Euskal Herrian. Nafarroan esaterako 72 erresidentzietatik 2 bakarrik dira publikoak. Leire Martinez lankideak hurbilduko digu lurraldeko egoera. Izan ere, egoitzetako beharginek bat egin dute osteguneko grebarekin onatxarrazoiak. Hemen badugu Nafarroan oso sektore potentea, greba feministari begira, oso garrantzitsua, berez erresidentzietako langileak greban daude, borrokan daude, ez greban orain 2 urte hitzarmen propioa lortzearren, beraz greba feministak aldarrikatzen dituen aldarrikapen horiekin bat egiten dugu zeharo, batez ere erresidentzietako sektore honetan. Zergatik, erresidentzietako sektorea zaintza sektore privatizatua delako gehien bat Nafarroan. Jakin ezagun, Nafarroan 72 erresidentzia zahar egoitza daudela, eta haietako bakarrik 2 direla publikoak. Guk zer esaten dugu, erresidentzia edo zaintza sistema publifikatzea edo privatizatzea erabaki politikoa dela. Ze gainera Nafarroako gobernua esertzen da negoziak eta mai horretan, eta momentuz Nafarroako zahar egoitzetako lehen hitzarmena blokeatuta dago, bai patronalak eta bai Nafarroako gobernuak horrela nahi dutelako. Lan baldintza ikaragarriak dira. Hasteko erratioak. Nafarroako gobernuak ezartzen dituen erratioak oso bestelakoak dira. Baina erresidentzia bakoitzan, erresidentzia horren nolabait esateko funtzionamenduaren menpe edo politikaren menpe dago zenbat erratio ezartzen diren. Horrek, ikerketa batzuk egin ditugu, eta ikusi izan dugu nola egoiliar bakoitzarekin egoteko 2 ordu baino gutxiago daukate bertako langileek. Eta gainera, langile hauen perfila pizkat ematea, gehienak emakumeak dira, askotan eta askotan emakume arrazializatuak, kriston osasun arazoak dituzte, askotan zaintzailea eta zaintzen duen pertsonaren artean ez dago adineko ezberdintasun handirik. Kontratu mota partzial asko dago sektore honetan, soldatak 1.000 euro ingurukoak dira, zergatik asko eta asko kontratu partzialak direlako, hitzarmen propiorik ez dutelako, azkenean estatu mailan ezartzen den hitzarmen baten menpe daudelako, hemen ez dituzte haien lan baldintzak hemen negoziatzen baizik eta Madrilen, a la baja, enpresa pribatuen eskuetan daudelako, eta zer bilatzen dute enpresa pribatuek gure osasunarekin eta haien lan baldintzekin haien poltsikoak betetzea. Eta hori, greba feministak zer jartzen ari da mahai gainean, zaintza publiko, doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa bermatzea. Gu ere, erresidentzien langileen egoera ikusita, hori zeharo bat dator gure aldarrikapenekin, baina eske gu sindikatuak daramatzagu 10 urte baino gehiago aldarrikapen hauekin, beraz, guretzat ez da bat ere berria. Eta, momentuz blokeatuta dago, 6 hilabete daramatza blokeatuta hitzarmena, baina, jarraituko dugu, eta nik uste dut greba feminista honek kriston bultzada emango diola borroka honi ere.
Gauzak horrela gizarte arloko berriekin jarraikin preso batik topatu dute Zabaiako espetxean. Salaketak zabaldu duenez bere ziegan urkatuta aurkitu duten 57 urteko gizonezkoa Mikel Klaber. Zabaiako espetxean zigorra betetzen ari zen 57 urteko gizon bat hilik agertu zen larunbat arratsaldean bere ziegan urkatuta. Salaketa elkarteak baieztatu duenez, beringuruko hainbat presok azken egunetan hildakoak okerrera egin zuela azaldu dute. Suizidioaren aurkako protokoloa martxan jartzea beharrezkoa zen edo ez erabakitzeko azterketak egiten ari ziren. Ezagutzen denaren arabera, urte honetan Zabaiako espetxean bere buruaz beste egiten duen bigarren presoa da. Otsailean 22 urteko gazte bat suizidatu zen presondegi berean. Presoa isolamenduan zegoen eta suizidioaren aurkako protokolorik ez zen aktibatu. Egun gutxitara Martutenen kartzela prebentiboan zegoen pertsona bat bere buruaz beste egin zuen. Kasu honetan ere aurretik protokolorik aktibatu gabe. Salaketak azaldu duenez, Euskal Espetxe ereduak huts egin du eta hori salatzeko hurrengo egunetan mobilizazioak deitzeko aukera ere aipatu dute elkartetik. Bestadetik politika arloak ere utzi du argazki importanterik asteburuan, EAJak eman du Urkulluren ordezkoaren izena Imanol Pradales Bizkaiko Foru Aldundiko azpiegitura diputatua da. Euskadi Burubatzarrak oinarriei proposatutako deien lehendakari gaia. Astelehenean egin behar zuen bilera EBBk hautagaiari buruzko prozesua abiarazteko, baina hedabideek Urkulluk ez duela jarraituko zabaldu ondoren, EAJko zuzendaritzak goizkanpoko bilera egin du larunbatarekin eta espekulazioen jokoa moztu nahian bere apustua jakinarazi du. Imanol Pradales alam lehendakari gai denetik lehen aldiz elkartuzten atzo, Pradales Urkullurekin Sabino Aranaren jaioterrian egin zuten alderdiaren sortzailaren heriotzaren 120. urteurreneko ekitaldian. EAJko buruzagien aurrean, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Pradalesek elkarri eman zioten besarkadarena izan zen ala, eguneko irudia eztabaidarik gabe. Epe ertain eta luzera begiratuz, eta Urkullu lehendakariak eta bere gobernuak utzi diguten azebetze oinarri handiarekin, EBBk ulertzen du une egokia dela, belaunaldi berri bati bidea irekitzea datozen hamarkadetan Euskal erakundeak gobernatu ahal izango dituenak, gure herriarentzat planteatzen diren ziurgabetasun eta aldi berean aukerez betetako garaiak datozela ikusirik. Belaunaldi hori gorpuzten du hain zuzen Euskadi Burubatzarrek lehendakaritzarako proposatu duen hautagaiak, Imanol Pradales Gilek. Haure badela niretzat, atzo Euskadi Burubatzarrak egin duen proposamena jasotzea, baina hurrengo hilabeteotan oraindik gure alderdi kideek bozkatu beharko dute eta eman beharko dute erabakia. Aldiz Euskal Herria Bilduk gaur abiatuko du Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetarako barne prozesua. Koalizioaren mahai politikoa gaur bildu baita Donostian Eusko Jaurlaritzako lehendakari gaiaz hitz egiten hasteko. Bada hautagai hori Arnaldo Otegi ez dela izango berretsi du gaur koordinatzaile nagusiak bere erabakiaren berri ematearekin batera. Izan ere Otegik esan du lehendakari gai izateari buruzko erabakia hartua duela jadan, baina lehenik koalizioaren zuzendaritzari jakinarazi gura zion bere hausnarketan. Izan ere Euskal Herria Bilduko koordinatzaileak zehaztua zuen autua duen erabaki horin familiaren aldagaiarekin lotuta dagoela. Hala ere alderdiaren beharrei erantzuteko prest azaldu zen Otegi eta adierazi zuen Euskal Herria Bilduren lehendakari gai izan behar bazuela hala izango zela. 2016an espetxetik atera berritan Otegi lehendakari gai izan zen, baina
inhabilitazioak zapuztu zuen hautagaitza hori azkenerako. Orain ez dago betorik talde soberanista ordea, ez du pistarik eman nahi izan, ez Otegiren erabakiari buruz, ez eta hautagaitzari buruz ere, eta pertsonan baino gehiago proiektu politikoan jarri gura izan du arreta azken orduetan bide horria zehaztuan dutela eta erabakia modu kolektiboan hartuko dela azpimarratu du koalizioak. Otegik ezezkoa emateko aukera berretsi du modu honetan, goiz honetan. Ala azken erabakiaren zain Nafarroara goaz, izan ere lurraldeko 30 udal eta 39 kontzejuk hauteskundeak ospatu zituzten atzo, maiatzeko 28ko hauteskundetan hautestuntzetarako hautagaitzarik gabe geratu ostean adi jarraian emaitzei. Nafarroako 30 udalek, 39 kontzejuk eta 14.808 herritarrek hauteskunde errepika berezia izan zuten atzo. Datozen 4 urteetarako alkatea aukeratzeko. Izan ere, pasaden maiatzaren 28ko udal hauteskundeetan, 69 erakunde gobernatu gabe geratu ziren. Buelta berri honetan, Iruin herrian erabaki garrantzitsuak hartu ziren. Hala nola, 1000 biztanle dituen Arre herria edo bertze 1000 lagun dituen Berriosuson. Plaza garrantzitsua izan zen ere Olaz, eskualdeko herri bakarra delako kontseiluko presidentea duena. 400 biztanletik gorako udalerrietan ere hauteskunde partzialak izan ziren. Bertzeak bertze, Barasoainen, Iturmendin, Izaban edota Arantzan. Herri horietan Bilduk irabazi zuen. Alderdi subirenista izan zen, hauteskunde horietan aurkeztu zen alderdi handi bakarra. EH Bilduk ere Pirineotako ezkarotzeko aginte makila ere eskuratu zuen. Gera jendeak ikusi zuenean etzela osatu eta momentuz etzegoelea udalarik eta gainera ikusita azken urteetan zenbat gauza egin diren eta hori jendea larritu zen eta beraz ja udan zehar hitz egin genuen eta bazeuden ez dakit zenbat persona prest eta beraz herri mailan hitz egin zen pilo bat, negoziatu zen jendearekin, inor baztertuta sentitzeko eta azkenean osatu zen zerrenda hori. Eta listo, besterik gabe. Azaroaren 26ko bertze protagonista bat aulkixuriak izan ziren. 12 herritan hautagaitzak aurkeztu zituztenak. Horietako 4, Areso, Atez, Muruzabal eta Urroz herrietan, alderdi xurien zerrenda baino etzen agertu. Eta beraz, Nafarroako gobernuko kudeatzaileek osatuko dute zerrenda. Alkate hautetxiek ez dutelako kargua hartuko. Aulkixurien estatutuek agintzen duten gixan. Eta Nafarroan garela memoriari helduta Mikel Zabalza oroitzeko ekitaldia egin dute Orbaizetan, bere jaiotetxea izan zen Ola etxean. Bertan gogoratu dutenez, 38 urte dira Orbaizetarra torturapean hil zutela Intxaurrondoko kuartelean. Hala, ekitaldiak orduko gertaerak gogoratu eta gaur egun oraindik ere torturaren inguruko indarkeriak aitortzeko egin beharreko bidea aldarrikatu du. Zure senide desagertuan ondagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurditzen denean. Eta desagertua jarraitzen badu, gizateriaren aurkako delitu jarraitua egiten ari da, bai pertsona beraren aurka, bai haren senideen eta agertukoen aurka. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun, Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atxadenik ez. Gora, Mikel! Gora! Hondakinez arriskutsuen isurpena 5 urtean erdira murriztu da Jaurlaritzaren arabera. Jaurlaritzako jasangarritasun eta ingurumeneko sailburu Arantxa Tapiak jakinarazi duen justu ere 2023an 12 milioi euro inguru biltzea espero dutela isurketa eta errausketa kanonarin esker Udane Arbeo.
Eusko Jaurlaritzak duela 2 urte onetsi zuen hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2030erako plana, funtsezko 3 erronkari heltzeko. Hondakin gutxiago sortzea eta haien balioa aprobetxatzea ekonomia berriro sartuz, zabortegitara doazen hondakinak ahalik eta gehien murriztea eta hondakinen arloko Europako legediari jarraitzea. Horretarako emaitza batzu finkatu dituzte helburutzat 2030erako. 130 jaistea barne produktu gordinaren unitate bakoitzeko sortutako hondakin tasa. 185 arte areagotzea hiri hondakinen gaikako bilketa. Hondakinen ez arriskutsuen 185eko balorizazioa eta laugarrenik 115aren azpitik murriztea zabortegian amaitzen duten hondakinak. Sortzen dugun guztietikan 115 bakarrikan zabortegietara eta beste guztia berriro ere erabiltzeko moduan izan beharko ginateke. Zifra horiek jo mugan eta ekonomia zirkularra deitzen dutena bultzatzeko 30 milioi euro bideratu dituzte hondakin prebentzioa sustatzeko. Honetaz gainera Tapia sailburuak azaldu duenez 2022tik aurrera hondakin korronte nagusietara bideratutako 11 valorizazio instalazio sortzeko baimena eman eta izapideak hasi dira. Ditugu instalazio desberdinak, baimena askatu dutenak, batzuk ja baimena badute eta pendiente daude instalazioiek martxan jartzeko, eta guztira 1 milioi tonari emango liokete irtenbidea. Euskal Autonomia Erkidegoan behar adina zabortegi izan nahi dituzte 2030era bitarte sortzen den zabor guztia horietara eraman ahal izateko, hondakinak kanpora eraman behar gabe. Kontu dutan izan 2030ean gutxi beharko dugula, baina tartean badugula bide bat egiteko. Trantsizio jasangarrirako bidean orain artekoari begira Tapiak esan du 2018 geroztik Euskal Autonomia Erkidegoan 159 murriztu dela zabortegira bideratzen ziren hondakin ez arriskutsuak. Eta emaitza hori dela asko balorizatzen delako edo material gutxiago erabiltzen delako. Hau da, eraginkortasuna ahalegin handia egiten ari dela azpimarratu du. Lan gatazketan berriz Europako autogintza ez dago bere onenean eta horren eragina antzematen da. Ekoizpen prozesuaren kate osoan eskarien jaitsiera argudiatuta Bridgestonek joan den astean iragarri zuen aldi baterako erregulazio bat indarrean jarriko zuela Basauriko eta Usansoloko lantegietan eta orain Michelinek iragarri du murrizketen bidetik abiatuko duela. 350 lanpostu kendu nahi ditu Gasteizko lantegian eta beste 26 lasarte Oriakoan adi. Gasteizko Michelingo faktorian 150 langile kaleratuak izango dira ekoizpenaren beherakada dela eta. Horiekin batera, lasarteko lantokian ere kanporaketak egongo dira, beste 26 langile hain zuzen. Azken hilabeteetan ekoizpenari moldatzeko doikuntzak burutu eta gero, taldeak hurrengo urteetarako dituen aurreikuspen txarrak direla eta langileak kaleratzea erabaki du. Era berean, Gasteizko lantegirako aurreikusitako inbertsioak murriztuko dira. Esperotako 225 milioi eurotik 150 baino ez dira ailegatuko. Sindikatuek salatu dutenez, zuzendaritzak erabakia beraiekin eztabaidatu gabe plazaratu egin du, haserrea sortu duena. Aurten egindako mobilizazioengatik zigortuak izaten ari direla baieztatu dute. Gure iritziz hau zigorrutxa da, enpresaren taktika izan da zigortzea, ze kasualitatez Gasteizen eta Lasarten mugitu ginen lantegietan jendea soberan dago eta besteetan ez. Orduan hemen ikusten dugu enpresaren politika beti haiek esaten dute dela jendea erdigunean jartzea, oso enpresa demokratikoa dela, baina gero mugitzen bagara gure eskubideen alde bateratzen dute makila eta jotzen gaituzte. Sindikatuek zuzendaritzarekin bilduko dira kaleratzeak nola izango diren zehazteko. Iragarri dutenez, alde neurrian borondatezko irteerak eta aurretiko erretiroen bitartez egiten saiatuko dira. Antzera trokelgintzan mekaner isteko arriskuak sektore historikoaren kinkalarria areagotu du azken 2 hamarkadetan enpresa askok eten duten jarduna eta sindikatuek deslokalizazioaren itzala ikusten dute hor. Pausa bat ematea erabaki dugu gure lantegiran alde, hau da, kanpoko enpresa ditu batekin, txosten bat eraikiko dugu,
Urdulizko udalaren laguntzarekin, Mekaner rekonbertsio bat egiteko eta lantegi bideragarri bat egiteko ikuspegi ekosozial alde batetik, eta esan nahi diguna instituzio guztiei gurekin lan egiteko txosten honetan eta lan honetan, eta Mekaner eta gure industriaren sarea babesteko. Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Langatazken bueltako azkenak ala kirol arlora ingo dugu jauzi orain, eta horretarako hain justu kameraren beste aldean dugu Ane Urkiri kirol kazetaria. Eguerdion, Ane, kaixo? Kaixo, eguerdion. Tira, asteko futbolari helduko diogu, Ane, zer utzi dute azken egunotan euskal taldeek azpimarratzeko moduan, konta iguzu? Azkenetik hasiko gea eta atzo irudietan ikusten den bezala, Atletikek Bartzelona liderra eta txapeldunen ligako txapelduna eta azken urtietan ligan nagusitasun oso irabazten ari den taldea jaso zoan, lezaman. Azpimarratzeko armaiak bete-beteta egon zigala, klubak zozketa bidez banatu behar izan zituen sarrerak bazkideen eskari altua dela eta hori pozgarria da beti, barmeakola ikustia, nabarmentzeko ere Bartzelonan munduko txapeldun asko bezala, urrezko baloia tartian, Aitana Bonbatit horrek beti erakartzen deu. Baina Atletikek ezin izan zoan izein. Egisa da, aguanta oso ala, ze Bartzelonak baja asko sakan, miartzutako jokalari garrantzitsu batzuk, Alexia tartian, eta kostatu zako natia zulatzia, baina ordu berdi pasata lehen gola iritsi zen, eta gero irudietan daban Graham Hansenen erakustaldia, gola sartu zoan, eta beste 3 goletan ere parte hartu zoan goleko pasiak ematen, 0-4 galdu zoan Atletikek, esan dakua itxura duina eskaini zoan, nahiz eta emaitzak ez duen adierazten, baina askotan aipatzen da, Bartzelonaren aurka lehiakortasuna erakutsitza askotan nahikoa dela eta puntuatze zoia ez ustekoa izaten dela, beraz. Tramite hau pasatuta Zurigorriek eta bestaldian Real eta Eibarrek larunbatean jokatu zuen, partida esango dugu garrantzitsuago, arerio irabazteko moduko arerio diolako edo behintzat ez dialako Bartzelona bezalako talde indartsuak, eta Realak Valentziaren aurka konpitxu egin zoan, bite dutze irabazita, gaina bi porrot jasotzetik zatoren Natalia Arroyoren taldia, bat Madrilen kontra oso mingarrisa, 7 bat galdutakoa, eta bestia etxian Sevillaren aurka ere nahiko mingarrisa, arerio zuzena zalako, eta etxian galdu zalako, Valentziaren aurka bita utxik irabazi zoan, Jensenen bi golekin, eta egisa da zalantza asko eskaini zitxula, baina bintzat ate aurrian asmatzia lortu zoan, Valentzia ere nahiko ondo dabil, azken denboraldietako zalantza horiek usatuta, papel duina betxo, eta beraz, arerio zuzen baten aurka etxen irabaztia, eta berriz ere garaipenaren bidere izultziakin, posik txuri urdinak. Eibardo geixo sufritzen, pasan astean irabazi, baina aste honetan Levanteren aurka porrota jaso zoan, 3-1, eta esango dugu Levante oso ondo da bilela eta talde indartsuenetako badala, baina egisa da jardunaldia pasatzen duzela eta Eibar jaitxera postetatik gertu da bala, eta azkenean bihar doala mentzat kateatu 2-3 emaitza ondo, postu horiek atzean lagatzeko. Horiek horrela, kirol batetik bestera, eskubaloian euskal selekzioak mendean hartu ditu Txile eta Lituania asteburuan. Mundu mailan euskaldunak non kokatu ahalko liratezkeen ikusteko balio izan du zure buruz aipatu torneoak, ez da, ne? Bai, ez da ohikua euskal selekzioak horrelako nazioarteko torneuak jokatzea eta beti da pozgarria, ez horrek jartzen doalako euskal selekzioa nazioartean ofiziala izan ezkero, nun kokatuko litzatekeen, ez da, ikusi da, Txile bezalako selekzio baten aurka, munduko txapelketa jokatuko den selekzio baten aurka, nagusi izan zala euskal selekzioa, eta gaina aipatu behar da,
izen, zona handiko izen batzuk bazozela, irudietan ikusten dugun Alba Menendez bezala, o bera-berako Ester Rogeria, Maiaia, Nerauskin, baina beste batzu faltazian, ez? Malaga, Rumania jokatzen dagoen Aino Hernandez, Espainiako selekzioakin hain justu munduko txapelketa jokatuko dauen Maitan Etxeberria eta Liza Txautxet, eta bentsat, esako dugu, selekzioa bere deialdirik onenik gabe, nagusi izan zela Txile eta Lituaniaren aurka. Txilek munduko txapelketa jokatuko dugu oantxe azaroaren 30 hasiko den zita horretan, eta lastima Euskal Selekzioa ezagutia hor, edo behintzat munduko txapelketarako sailkapenean nune hongo litzatekeen jakin gabe jarraitzia. Ester Rogeriak aipatu zuen, horretzat ere ilusio handiko zita bat izaten dela, beti dala berezisa Euskal Selekzioan kamiseta janztia, eta nabarmentzen zuen, entrenamendu bakarra egin zeuela jokalari hauek, eta dia 5 talde desberdinetako jokalariak, eta entrenamendu bakarra eginda, bi gauza jakin ondo eginda, Txile eta Lituania irabazteko gai izan badia, nor daki, no arte iritsiko zen, ez da beti segitzen dugu, nor daki horretan, ez, amesten, eta pixkat utopiko dirudien amets horretan, geure konklusioak ateatzen, nik uste bihar dela oinarriak mugitu eta aldarrikapena berriz ere lehen lerrora pasatu, eta bentsat sugar hori piztu eta Euskal Selekzio ofizial baten aldeko borroka berriz lehen lerrora pasatzen. Bai ez, aipatzen duzun utopia horrekea lurra hartzen duen aurki eta bukatzeko berriz zane pilotan Mastercupeko 4 eta erdiko finalerdiak erabakita geratu dira asteburu honetan, zer eman dute azken norgehiagokek? Nabarmendukeu, Mirion Arriagak markailua iraulizoala 11-3 galtzen joatetik, azkenian irabazi ziola Nora Mendizabali, Legution jokatutako partidan, eta Leire Garai aukiko doala arerio finalerdietan. Esango dugu Mirion Arriagal, oain dela urte batzu lauterdikoan ere azkitxapeldun izan zala, eta pilotako lehen lerro horretan egon zala, azken urteetan agian Amaia Aldai eta Olatzarri Zabalak hartu duen lehen lerro horretan, eta bentsa posgarrixa berriz ere aginako pilotaria finalerdi baten ikustiak. Legution jokatu zen larunbatean, eta igandian arratzun jokatu zen, eta bertan Goiuri Zabaletak Enara Gaminderi irabazi zion, hau partea gogorra juntzan, 22-19 irabazi zoan Zabaletak, eta hemen aipatzekoa gaztetasuna. Mirion Arriaga ere gaztia da, baina Goiuri Zabaletak 14-15 urteaka eta Gamindek ere horren guruan, eta egisa da indartsu datozela gazteak, eta finalerdi ederrak ikusiko deula aurre ikusten dut, abenduaren 6an jokatuko dira Gandion, esan dako Arriaga Leire Garairen aurka, eta Zabaleta Amaia Aldariren aurka, azken txapelduna da Aldai, eta ikusiko da ez. Posto horreta, beste final batera zelkatzen den Bizkaitarra edo final berri bat ikusten den. Jokatzeko falta diren partiden esperoan hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, mila esker gurekin tartetxo hau hartzearen eta hurrengora arte. Plazer bat, hurrengo arte. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara eguneko elkarrezketa nagusiei bide emateko. Ez zaitezte urtik joan, laster baikara bueltan albiste gehiagorekin. Ongi etorriak eme saiora, amatasunak, gurasotasunak, feminismotik hitz egiteko plaza edo plazatxoa. 2021 urtean, zaintzagatik lanaldia murrizteko egontien eskaren 85% emakumezkoena izan zen, eta eszedentziakin antzeko zerbait gertatzen da, inkluso datu ostut handiago dela. Hemen dugun gonbidatua Garik, datu horien atzean ezkutatzen den salbuespenetako bat dela esan dezakegu, eta gizonezkoa aita, eta berak hartu izan du, urte batzu ez, zure aurraren zaintza lanetarako murrizketa hori. Kostatu zaite ni alabarekin nolako harreman estu berezi hori izatea. Honein 6 urte ditu,
eta egia esan hirukote horretan, zaila egin zait. Osea, ez da, bere amarekin duen harreman estu hori normalaren moduan, oso polita izan da, baina sartzearena nire burua hor edo kokatzearena, egia esan kostatu izan zait, naiz eta oso presente egon eta nire esfortzu guztiak jarri horretan. Eta beti aldarrikatu dut ere, beste horren, ez izango aitatzen izan daiteke beste horren papera, ez? Zeren, ere zailtasunak ditu, paper guztiek dute zailtasuna, eta bago bigarren paper hori edo bigarren plano batean gelditzen den pertsona horrek duen funtzioa, bizipenak, sentitzen duena, eta hori guztia, emozioak, mugitzen diren emozio guztiak kudeatzea ez da erreza. Gurutzetako ospitaleko genero identitatearen unitatearen jarduna kritikatu du Gehitu elkarteak eta gaiari heltzeko pantailaren bestaldean dugu Isei Etxeberria Gehituko kidea. Kaixo Isei? Kaixo, egunon. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan transak hartatzen dituen unitate bakarra da gainera Gurutzetakoa, ezta? Eta hori kritikatu duzue, konta iguzu? Bai, duela jada urtebete daramagu saiatzen nolabait ere egiten kanpaina bat unitatearen jarduna kritikatzeko. Azken finean unitate honek beharrezkotasun bat daka, hau da guztiok ara jo beharra dugu. Orduan beharrezkotasun hori dela eta bereziki garrantzitsua iruditzen zitzaigun salaketa kanpaina hau burutzea. Azken finean, berdin du nongo azaren, ze probintziatakoa, inkluso Kantabriatik ere jun behar izaten dira zenbait pertsona jun behartzara, araño, gurutzetaraino. Orduan, ez dago tramite honi aurka egiterik, prozesu mediku bat burutu nahi baldin baduzu, printzipioz zure transizioaren prozesuari jarraipen bat egingo dioten profesionalekin. Horregatik egin dugu salaketa kanpaina hau. Gainera, inkesta bat egin duzue eta hortik ondorioztatu duzue tratamendua bortitza dela. Hala ere elkartetik urteak daramatzazue kanpainak egiten eta adiraziak olako kasuak jasotzen eta tratatzen. Bai, hori da, gure kanpainaren, gure kanpainaren zati handiena oinarritu dugu inkestaren erantzunetan. Izan ere, inkesta bat burutu genuen, deialdi publiko bat egin genuen inkesta honi erantzunak jasotzeko, eta orotara 18 erantzun baino zenituen jaso, baina egia da oso erantzun esanguratsuak izan direla. Izan ere, erantzun guzti hauetan oso kasu antzekoak eta aldi berean oso ezberdinak ikusi ahal izan ditugu. Bai lodifobia, bai kapazitismoa, baita transfobiaren adierazpen ezberdinak ere jaso ahal izan ditugu. Eta hortaz gain, noski, lan prebio bat egon da, hau da, inkesta izan da lanaren zati bat, baina ikusi dugu hori baino askoz lehenago, daramatzagula urteak eta urteak akonpainamendu prozesuak egiten transpersonekin, persona ezbitarrekin, intersexualekin ere, eta bereziki garrantzitsua iruditzen zitzaigun prozesu hau burutzea, kontuan izan da ikusi dugula behin eta berriz errepikatu direla, bai lodofobia kasuak, bai transfobia, bai NB-fobia, pertsona ezbitarren aurkako zapalkuntza, eta abar. Eta gainera Gehitun erregistroak daude, era berean eta bestelako organismo batzuek ere erregistroak jaso ahal izan dituzte. Beraz, azken finean, hainbat aldizkaritan adierazi dute inkesta dela nolabait ere prozesua burutzearen arrazoia, baina ez da inkesta izan, eta ez ditugu inondik inora ere hortik atera ondorioak, izan ere
prozesu hau askoz luzeagoa izan da aurretik ere. Prozesu luzea orduan aipatu duzun bezala izei, eta gainera guretzatako unitate horretan oso jarrera bortitzak jaso izan dituzue, dirazpenak, adibidez, transmoda bat dela, eta horrek irizpideak ere auzitan jartzen ditu, ezta? Bai, bueno, gure kanpainaren salaketaren zentroan, kokatu izan dugun nolabait ere aldarrikapenetako bat izan da psikiatriatik pasatzeko beharrezkotasun horren ezabapena. Izan ere, ez da bera bakarrik, ez da psikiatrian bakarrik erreproduzitzen indarkeria hau, baina psikiatrian bereziki bortitza izaten da indarkeria, izan ere, nolabait ere, beharrezkoa den tramite bat da, edo behartuta gaude tramite horretatik pasatzen, nahi baldin badugu nolabait ere gure transizio medikoarekin aurrera jarraitu. Hau da, endokrinoaren gana juten garenean, eta berak probak egiten dizkigunean ziurtatzeko ea testosterona edo estrogenoak edo bestelakoak hartzeko baldintza fisikoak betetzen ditugun, behartuta gaude baiezko definitu hori jaso aurretikan handik pasatzera, psikiatriatik pasatzera. Eta horrek tutelazio prozesu bat izaten amaitzen du, hau da, nolabait ere tutelatuta zaude, hirugarren pertsona batek erabakitzen du prozesu horretan aurrera egiteko beharrezko baldintzak betetzen dituzun edo ez. Eta irizpide zehatz eta oso itxi batzen baitan ez gauden pertsonok, pertsona ez bitarrok, gorputz odiak dituztenok, arrazializatuak eta migranteak diren pertsonek, eroek, gaixoek, diskak diren pertsonek, azkenean jasotzen duten indarkeria izugarri bortitza da. Orduan ez dugu onartuko gure gorputzen gain burutzen diren indarkeria guzti hauek erreproduzitzen jarraitzea. Eta are gutxiago, psikiatriatikan horrek tartetikan dakarren nolabait ere patologizazio prozesuarekin. Egoera horren aurrean gainera, exigitzen duzue prestakuntza izatea ezinbesteko aldagai bat badela, eta horretarako ere osasun sistema kalitatezkoa izateko ezinbestekoa bada inbertsioa. Noski, alde batetik formakuntzak egitearen beharrezkotasuna azpimarratu nahi izan genuen konturatzen garelako, badaudela pertsona asko zapalkuntza horiek erreproduzitzen jarraitzen dutenak, erizainak, medikuak, anbito guztietako osasunaren profesionalak, azkenian askotan ez ezagutza batean oinarritzen dutela beraien jarrera hori. Ez da kasu guztietan horrela, beste kasu batzuetan gorroto delituak dira zuzenean, edo TERF famatuak ere aurkitzen ditugu, baina badaude kasuak ezagutza falta batetik datozenak. Orduan, kontsideratzen dugu gure realitateen inguruko ezagutza bat garrantzitsua dela, bai transpersona bitarrena, baina baita noski ere ez bitarrena edo intersex pertsonena ere, zertzen finean intersex pertsona batzuk ere pasatzen dira unitate honetatikan. Ez bakarrik intersex izan daitezekelako, baizik eta baita ere intersex pertsona asko trans kolektiboaren parte kontsideratzen dutelako beraien burua, ez? Eta hortaz gain, esan dudan bezala lehen, reproduzitzen dira beste hainbat eta hainbat indarkeria gure gorputzen gain. Lodifobia, eroen gain ere kristolako zapalkuntzak burutzen dira, orduan guzti horri aurre egiteko formatu egin behar dira pertsona hauek. Formakuntza horiek egiteko medioak behar dira, eta nolabait ere oinarrizko inbertsio bat egin behar da, diru inbertsio bat eta errekursoak behar dira, bai humanoak, bai materialak. Eta hortaz gain formakuntzaz haratago, itxaron zerrenda luzeak eta bestelako kalitatea urritzen duten, edo atentzioaren kalitatea urritzen duten faktoreak nolabait ere murrizteko edo horrei aurre egiteko inondik inora ere ezin duzu ziurtatu kalitate bat
ez balin badago inbertsio bat. Orduan, inbertsioa horregatik eskatzen dugu. Eta gainera uste dugu ez geintuzkela bakarrik gure kolektiboari mesedetuko, baizik eta herritarren osoari emango liokela nolabait ere kalitate plus bat, beraien bizitzan eta beraien osasun atentzioan. Eta bestelakoan Euskarriko mugimendu feministak greba orokor feministara deitu du azaroaren 30erako zaintza sistema publiko komunitarioaren alde. Gehitu elkartetik zein da egiten duzuen irakurketa? Bai, ikusten dugu gaiak badituela konplexutasun asko. Noski, uste dugu bizitza erdigunean kokatzearen lema oso garrantzitsua dela, izan ere gaur egungo sistema kapitalistaren baitan, gure gorputzen gain erreproduzitzen diren indarkeria horiek, hein handi batean hortik datoz ere askotan, bizitza erdigunean ez delako jartzen, eta ez delako bermatzen bizitzen duintasun hori. Bizitzen duintasun hori bermatu ahal izateko, uste dugu zaintzaren alorra oso garrantzitsua dela. Gaur egun sistema honetan bizi garelako beharreztu gaituztela privatizatzen area hori. Ez dagoelako ez denborarik, ez errekurtsorik, ez gaitasunik era kolektiboan erantzuteko zaintzaren behar horri. Noski badira erak eta badira alternatibak eta egin dira proiektuak privatizazio horri aurre egiteko eta zaintzaren sektorearen industrializazioa ez esango barkatu, enpresarizazioari aurre egiteko. Baina sistemikoa den arazo bati aurre egiteko erantzun sistemikoak eman behar dira. Eta greba bezalako erramintak izugarri garrantzitsuak izateaz gain beharrezkoak iruditzen zaizkigu. Gainera kontuan izan da lanaren banaketa sexuala dela eta sektore hauek guztiz feminizatuta daudela eta guztiz prekarioak direla eta gainera kolonialismoaren faktorearengatik emakume migrante eta razializatuak egoten direla batez ere bertan lanean oso baldintza prekarioetan uste dugu aldarrikapen oso garrantzitsuak egiten ari birela sektore horretan. Horregatik, bai, noski, bat egiten dugu aldarrikapenekin, kontuan izan da ados egon zaitezkeela planteamendu batzuekin edo besteekin, eta kritikak egon direla, eta kritika batzuk legitimoak izan daitezkeela, baina mezuaren osotasun nagusiarekin bai bat egiten dugu. Orduan bat egiten duzu mugimenduaren deialdiarekin, ez da, larri nagusiarekin eta kaleak hartzeko deia ere orduan egiten duzu gehitutik? Bai, uste dugu oso garrantzitsua dela kolektibizatzea eta era kolektiboan erantzunak ematea sistema honek birproduzitzen dituen zapalkuntza eta gatazka guzti horien aurrean. Eta kolektibizatzeko erraminta oso garrantzitsu bat izan da historikoki greba, beraz, bai, bat egitera deitzen dugu eta gonbidatzen dugu jendea kolektibizatzen jarraitzera eta alternatibak planteatzen jarraitzera. Eskerrik asko Izei Etxeberria gehitu elkarteko kidea gaur gurean izatagatik eta hurrengo arte. Bai, ni esker zuei. Azaroaren 30erako greba feminista orokorrera deitu du Euskal Herriko mugimendu feministak eta pantailaren beste aldean dugu Nadia Perez, Gitaiako kidea. Kaixo, Nadia? Kaixo. Emakume langileen interesak defendatu eta borrokatzeko kaleak hartzeko deia egin duzue Itaiatik, ez da? Zein da egiten duzuen irakurketa? Guk usten du zaintzan hauzie ez, dala greban gai nagusia azkenen badala emakume langileen zapalkuntza ezaugarritzen duen gaietako bat. Azken finen etxeko zaintza lanak oro arroendik ere emakume egiten ditugulako, baina hortaz aparte ere zaintza sektoreko lan prekarizatu guzti horiek
oso sektore feminizatuko dielako, ez? Eta bertan lan baldintza oso txarrak izaten diela, eskubide politikok askotan urratuta ditun sektore bat, ez? Tardun kalek hartzeko arrazoi nabarik zeudela. Karo, guk bai usteuna da, greba, esaneten bezala, zaintzan auzi erantzuteko egiten dan momentun, ikuspuntu ezberdinek ere egon daitezkela gai hau lantzeko, ez da? Gure helburue bada, gure aldarrikapenetan azaldu egun bezala, pertsona oro kalidadezko lan eta bizi baldintza berdinek izatea, eta greba ere norabide hortan ekarpena egiteko erabiliko dugu, ez? Batetik, aipatzen genduna, ez? Balio behar dula, zaintzan auzi eta sektoreko langileen problematikak ahalik eta gehien zabaltzeko, hau da, sektore bati, ahotsik ez dauken sektore bati ahotsa emateko, ez? Eta ahalik eta jende gehienek ezagutzeko zein dan zaintza auzikin daun egoera, baina beste alde batetik ere, aukera eman behar digula egoera gatazkatsu horri edo soluzioa emateko proposamen politiko bat aldarrikatzeko eta horren ingurun kontzientzia sortzeko, ez? Hau da, guk usteu zaintza auzi aterabidea emateko beste gizarte antolaketa bat beharrezkoa dela, bai edo bai, esan bezala guztiok bizi baldintza batzuk bermauta eukitzeko, eta horregatik greba ere sozialismoen aldeko autue indartzeko erabili nahi dugu. Sistema publiko komunitario bat aldarrikatuko du mugimendu feminista, greba feminista orokorrean, itaiatik greba deialdi hau babesten duzue, eta egun horretarako beste protesta batzuk deitu dituzu, ezta? Bai, guk usten dugu greba esan duten bezala, zaintza auzie lantzeko edo salatzeko greba bat dela, zaintza sistema publiko komunitarioan aldeko aldarri dala horri aterabidea emateko aukera bat, baina gu nahiko kritiko planteatu geha auzi horrekin, batez ere usten degulako gaur egun instituzio jotea exigitzen zaintzan eskubidea bermatzea nahiko ameskerie dala, ez? Azken finen instituziok badituztelako egiturazko muga batzuk, dala bereien klase izaerak jartzen dien muga bat. Hau da, esan nahi duguna da, instituziok beraien klase interesa bermatzeko, hau da, batzuk privilegioiek mantentzeko beste batzuk galdu behar ditugula bai edo bai, eta horregatik guk gure aldarrikapen propiok eta gure mobilizazio propiok deitu ditugu, bai instituziok seinalatzeko eta baita ere zapalkuntza honen eta zaintza auzin ardura dauketen enpresari horiek seinalatzeko. Orduan, antolaketa propioa egin duzue, greba bezala izendatzen duzue azaroaren 30ean eta ez greba feminista orokor bezala okertzen ez baldin banaiz. 2023ko martxoaren 8ean deitu zuen grebara Euskal Herriko mugimendu feministak eta prozesu luze baten emaitza izango da greba. Grebaren antolaketara hainbat eragile batu dira, baina egia da, itaiak ez duela greba orokor feminista horretan parte hartu, ezta? Mugimendura mugimenduaren protestara atxikitu beharrean kontraprogramazioa egin duzue itaiatik orduan? Ez, esan eten bezala, alde bat guk ikusten dugu aukera ezberdinak daudela auzi honi erantzuteko, mugimendu feministak bere proposamena mahai gaineratu du, bere lanketa propioa indo, itaiak ere bere lehentasunen arten dauke zaintza sektoreko emakumekin lan egitea, ez? Emakume langileen interesak defendatzen ditun antolakunde bezala, eta greba orokor bat ulertzen dugu historikoki izan dela langile klasen interesak defendatuta burrukatzeko tresna politiko bat, guztiok erabili dezakeguna, eta nahi duguna da, zaintzan auzi erantzuteko greba deialdi hori indartu, baino greba deialdi hortan usten dugu aldarrikapen ezberdinek badutela lekue eta ikuspuntu hortatik begiratu behar diogula, ez? Nola indartu zaintzan auzi aterabidea emateko mobilizazio bat, baina guk usten dugu mobilizazio hori termino propio batzukin egin behar dugula, benetan guztion interesak bermatu alizateko eta ez gelditzeko betiko berdinen, ez dala, emakume batzun egoera igual hobetzen dela, baina okerren dauden horiek alboratzen diela eta jarraitu behar dutela guztiz esplotatuta, egoera miserable batzuk bermatzen eta horri guztion eskubide horiek defendatu nahi ditugu, horregatik gure mobilizazio propiok eta aldarri propiok greba orokorregun baten, mugimendu feministak feminismon aldeko aldarri plazaratzen duena, baina guk beste ikuspuntu bat ere eman nahi dioguna.
Alderri propioak eta manifestazio propioak orduan aipatu dituzue, hiriburuetan manifestazioak egingo dituzue, ordu batetan okertzen ez baldin naiz asko, eta zehazki mugimenduak, mugimendu feministak, grebarako eskubiderik ez dutenei keinu egiteko ekintzak antolatu ditu ordu horretan, Itaiak alde batetik, mugimenduak bestetik egingo ditu ordu berdinean protestak. Bai, bueno, esan deten bezala ez, Itaiatik inditugu Euskal Herriko 4 hiriburutan mobilizaziok, eguerdin, ordu ezberdinetan, gehienak ordu batetan die bai, esan dezun bezala. Erabiliko ditugu mobilizazio hauek, aldarrikapen politiko askatzaile batzuk mai gaineratzeko, ez, eta norabide hortan indarrak batzeko, esan dugun bezala. Egie da, aipatzekoa dela hor badaudela beste ekimen batzuk, guk gure mobilizazioak deitu ondoren plazaratu dienak, greba deialdi baten ulertzen dugu ekimen asko daudela, eta ez dela bat edo bestea solapatzeko idea batekin, baizik eta bakoitzak beren norabideen ekarpena egin nahi diola egun honi, eta guk ere horregatik herri eta auzo askotan ekimen ezberdinek antolatu ditugu, eta mobilizazioak ere momentu hortan tokatu die, eta horri indarra ematen saiatuko gara. Ezkerrik asko Nadia Perez, Itaiako kidea, gaur gurekin izatagatik. Zuei, mila esker gonbidapenagatik. Euskal Herriko neska gaztek ere kaleak hartzeko deia egin dute azaroren 30erako eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Uma Ulazia, Zareko kidea, kaixo Uma. Kaixo egunon. Izan ere, neska gaztek ere 11 arrazoi dituzue grebara jotzeko, ez da? Hori da. Neska gaztiok ere zeharkatzen gaitxolako zaintza sistema, zaintza gatazkak, eta zentzu hontan zeharkatzen gaitxun hortatik abiatuta planteatu ditugu arrazoi desberdinak. Zaintza lan hauek egiteko bete beharra dakagulako, ez? Bai merkatuan barruan eta gaina baldintza prekariotan zaintza sektore osoan gertatzen den bezala, eta honen parte ulertu behar dugu ere prekarizazioa neska gazte gutetzen ditugun lanetan, partikularretan, aurtxikia zaintzen, eta baitxaren merkatutik kanpo ere, modu disparikoan zaintzen dugu, lagun artean, militantzia espazioetan, ikasteko guneetan edo, eta saiatu ez dakit, zeharkatzen gaitxun zentzu hortatik edo, arrazoiak planteatzen eta jokuntua jartzen ere sozializazio patriarkala, ikasi behar dalako ere, doain zaintzen, ikasi behar dalako ere baldintza hauetan zaintzen, aitortu gabeko lanak egiten, eta, saiatu gara zentzu hortan edo planteatzen arrazoiak grebara begira, guk ere baditugulako nahiko arrazoi greba egiteko azaroaren 30ean. Gainera, zaintzara kolektibo, eskubide kolektiboen aldeko borroka, denon borroka badela azmarratzen duzu, ez da? Eta gizonek ardura har dezaten deia egin duzue. Bai, hori da. Oaingo greba hontan indegu apostua etxeko aliantza politiko bat gizonakin, baina ideu remarkatu aliantza politiko hau ezin dela izan gatazkari gabia. Gatazkari gabiak suposatze, aldoalako suposatu aliantza bat, aliantzak aldoako suposatu menderakuntza berri bat gatazkari gabia balin bada. Baina, aliantza honen alde berretxigea eta zentzu hortan deietxen dixeu gizonai ere harturak hartzeko, deietxen dixeu lan etxeko greba hontan, deietxen dixeu greba etxeko gurekin batea, eta deietxen dixeu ere erantzukizunari hartzeko, baina arte alboratu duguena zaintza gatazkan, hartzeko ardura hori oraingo hontan. Gainera, zaratu duzue, sistemak zapalkuntza mekanismoen bidez, arautzen duela nork merezi duen zaintza eta nork ez. Eta horregatik, ezinbestekoa da mobilizatzea, antolatzea. Hori da. Da ezinbesteko premisa nork zaindu behar duen eta nork ez, nork daka zaintzeko eskubidea, zaindua izateko eskubidea eta nork ez. Eta hori da, sisteman ezinbesteko premisa baitxere zaintzan lan izaera ukatziakin batea, eta horretxe uste du, zaintza sistema, hori denez sisteman ezinbesteko premisa, zaintza sistema eraldatziak dakala potentzialtasun handixea, eramaten gaitxulako funtzian bestelako sistema bat irudikatzea, ez? Eta hortako, biharrezkoa da, seinalatzea zein dagoan prekarizatzen, zein dagoan privatizatzen, zein dagoan honekin diru irabaziak ateatzen, zein dagoan emakumeen gain uzten zaintzalan ardura, eta seinalamendu ontatikan txandanian saltuare bestelako sistema bat irudikatzea, hortako ere ezinbestekoa mobilizatzea, antolatzea eta kaliak hartzea bai.
Grebaren atarian gaude, 3 egun besterik ez dira falta. Lehenengo greba orokor feminista dugu ate joka, azken prestaketak, azken batzarrak, nola? Hartuko diozue grebari? Bagabiz azkeneko prestaketa hortan, azkeneko lan horrek betetzen, bada prozesu luze baten emaiz izango da greba, baina, hendikan gelditzezako indarrak eta hortatikan tiraka, bagabiz ere neska gazte espazio ezberdinetan, greba komiteetan, herrixetan, unibertsitateetan eta ezigune ezberdinetan ere ikasle komiteetan, eta, horri heldu, azkeneko prestaketa heldu, ambizio handixakin heltzen dixegu ere gazte bezala, eta ambizio handixak dakau ere gaztiok greba honen parte izateko eta sujetu aktibo eta potenzial izateko, hortan gabiz eta ia ze moduz heltzen dixun. Gainera zaintzaren problematika ez da orai lantzen hasi, ez da hasiko da greban, ez da bukatuko ere, orduan Euskal Herriko neska gazteek grebaen ondoren ere hori erdigunean edukitzen jarrituko duzu, ez da? Bai, hori da, greba hau da prozesu luze baten ondorio, eta da zaintza sistema problematizatzean ondorio eta hortan gabiz denbora luze bat. Greba izango da inflexio puntu bat, baina oain arte heldu duzu bezala ere, greba egun hori eta gero ikusiko dugu zein dan kojuntura eta ze emaitzuzten digun ere, edo ze testimuru berritxan uzten gaitxun, eta zentzu hortan ere testimuru berri hortatikan jarraitzuko dugu ere problematiko honi heltzen, eta problematizatzen zeintza sistema beha testimuru berrietan. Eskerrik asko Uma Olasi, Euskal Herriko neska gazteak zareko kidea gurekin izatagatik, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, hurrengo arte. Kaixo, egunon ikusentzulego maitea, eskerrik asko etortzeagatik berriz ere zozoak beleari 5. kapitulora, hau da nire imitazioa de lokutora, zen modu zeiten. Kaixo, nik ezakat imitaziorik, Nikola hitz egiten dut altuan eta gaur agian lasaiago ez dut uste. Dan Elizius eta Laura Regara, eta kapitulo honetan sartu baino lehenago kontatu nahi dizut intimitatean izugarraizko beldurra ematen didan gauza bat, nahi dezu jakin. Bai, esan. Kristoneko beldurra ematen didan gauza bat, eta gauza hau deitzen da inflazioa. Ez nire sabelaren inflazioa, ardau frisantearen ondorioz, baizik eta presioena, gaur goizian egonaz Donostian tabakaldea tabernan, ze goxua, ze politxa, ze txukuna, ze inguru politare, bai. Ze hostia emondoztieten ordaintzarakoan, zuak, itzu zenbat kobra hostia, kafetxo bat, eta brauni bat? Nik uste Donosti izan da 10 euro. A ber, hori normala bada, ez nau hain triste. 6 euro kobra ustea? 6 euro. Hori bai dela beldurra. Bai, kapitalismoa bere baita. Kapitalismoari beldurra ingeike denboraldi oso bat, baina gaur ez da momentu hori. Eta ekarri dugu Kristoneko gonbidatu bat. Nahi dezu bota pistaren bat igual entzuliek adibinatzeko, edo nahi dezu sartzia. Sexualitate ez normatiboa. Ai, ama! Ba, izango gari girurak, ja. Las tres mellizas. Sarda dia, Platora! Olat Salvador, txalobero bat! Ongi etorriak saiora, amatasunak, gurasotasunak, feminismotik hitz egiteko plaza edo plazatxoa. 2021 urtean, zaintzatik lanaldian murrizteko egontzien eskaren 85%, emakumezkoena izan zen, eta eszedentziakin antzeko zerbait gertatzen da, inkluso datu ustut handiago dela. Hemen dugun gonbidatua garik, datu horien atzean ezkutatzen den salbuespenetako bat dela esan dezakegu, eta gizonezkoa aita, eta berak hartu du, edo hartu izan du, urte batzu ez, zure aurraren zaintza lanetarako murrizketa hori. Kostatu zaite ni alabarekin nolako harreman estu berezi hori izatea. Honein 6 urte ditu, eta egia esan hirukote horretan, zaila egin zait. Ez da, bere amarekin duen harreman estu hori normala den moduan, oso polita izan da, baina sartzearena nire burua hor, edo kokatzearena, egia esan kostatu izan zait, naiz eta oso presente egon, eta nire esfortzu guztiak jarri horretan. Eta beti aldarrikatu dut ere, beste horren, ez zango aitatzen izan daiteke beste horren papera, ez? Zenen, ere zailtasunak ditu, zen dut, paper guztiek dute zailtasuna, eta bigarren paper hori edo bigarren plano batean gelditzen den pertsona
horrek duen funtzioa, bizipenak sentitzen duena eta hori guztia, emozioak, mugitzen diren emozio guztiak kudeatzea ez da erreza. Orduadak pasata iritzi da sozialdiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo eta Esti Linares, kaixo bioi, eta ongetorri. Beno, politikaren alorreko kontuekin abiatuko dugu gaurkoa, legebiltzarreko hauteskundei begira ikasturte honetan izango dira. Gaur bertan Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du ez duela erabaki noiz izango diren zehazki. Egia da badagola hor epe bat, ekainean izan aldirela, ez da, Europako hauteskundeekin bat egiteko, baina ez jakintasuna da nagusi. Ostiralean markatu jakin genuen, ez da, Urkullu ez dela lehendakari gai izango, eta larun batean EAJak baieztatu zuen, Padrales izango zela lehendakagai gaia, ez genuen agian asko ezagutzen, izen bat ez dakit bapatean sartu dute hor, nola baloratzen duzu, egia da, Bizkaian badela ezaguna, Bizkaiko Foru Aldundian dagoelako, ez da, baina bestela gainontzeko lurraldeetan askok ez dute ezagutzen. Niri pertsonalki, ez da, ikusi egin nuenean zein izango litzateke hautagaitzak, ostras, izan zen nirengo pentsamendua izan zen, AJak ez du ez da pixka bat arriskatzen, ez da, eta hortatik badibide bere ibilbidea non eskatzen ari diegun, ez da, igual zenbait aldaketa, bereziki gizarte eta gizarte arloarekin besterako begirada batzuk ipintzea, ikusi ginoenean izena, pentsatu, ez dakit irakurketak egiten ari diren, eta benetan, igual gizarteak eskatzen ari diren irakurketa horiek berenganatzen ari diren, alde batetik, eta simbolikoki hitz egin da, EAJaren ibilbide oso tradizional bat jarraitzen ari dire, ez da, dela,
gizona, eta bueno, urte tarte baten muga eginda, era berdinean ez dagoela oso elkar lotuta bereziki gizarte ez da arloarekin lan egiten Foru Aldundian lan egin dau, baina batez ere ez da, bere arlo izan dira gehiago ekonomikoak, gero beste aldetik, niri izatez ez da, oso deskonektatuta nago, batez ere barne politiketetan gertatzen ari denarekin, baina egia da, orain dela asko, ez da, EAJ-ko mugimendu eta mugimendu gazteekin hitz egiten zenunean, edo haiek, ez da, karpenak egiten zituztenean, bestelako izenak entzuten ziren, izen batzuk asko ere elkarlotuagoak zirenak gazteokin, beste mugimendu batzuekin, eta, bueno, hor bai AJak egin duen ez da planteamendua, ez dakit ikusiko dugu, ez da, nola jardungo den, zen izango den diskurtsoa, baina bereziki begirata hauteskundeetara hain hurbil izan da, egin duten proposamena, ostras, berriz da, izan dugunarekin oso elkarlotzea eta jarraitzea, ez da, AJaren ibilbide hori ematea jarraipen bat, non uste dut gizarteak eskatzen ziola besterako ikerrakurketa, batez ere, eta azkeneko hauteskundei begira, eta izan zituzten ondorioei begira. Orduan, eta gero bestaldetik baita ere da, pues bueno, Euskadi mailan gizon honek eta okan oihartzun gutxiko hori, ez da? Zen eta azken finean, igual Bizkaia mailan bai gehiago, bueno, batez ere folduekin eta bar, entzun da izen hau, baina gero Euskadi mailan ez dauka jartzunik, orduan, bai ez dakita planteamendu eta izen arriskutsu bat ikusi egin dut. Hori izan da, nire lehenengo ez da, igual egin dudan izan alde da irakurketa, baina bereziki niretzako izan da, ibilbidea berdina, isona, txuria, urte tarteko baken, eta gainera itzuraren galdik, bueno, EAJaren ez da planteamendu batzuk jarraitzen dituzten, eta hori, eta batez ere gizarteak egiten genituen irakurketa batzuk, uste dut ez dituztela haien barnen kolokatu eta berenganatu. Bueno, Padral ez da ezaguna Bizkaian, bere momentuan Urkullu bai antzerako perfila zeukan. Estik esan daba moduan, oso lerro formal bat jarraitzen duen gizona, familiarra, zuria, azken finean egiten duena, ez? Oso ondo EAJak planteatzen duen baloreak. Orduan, ordezko oso egokia da, eurak eskatzen daben perfil horrentzako. Oso lotuta dago partidura, eta hori azken finean piso handia dauka hautagai izateko. Publikoak diren pisuzko izenak oso erreta daude, hori kontutan izan behar dugu azken finean, ze nolako norabidea hartu zituzten hauteskundeak izan zirenean COVID-en ostean, irabaziarren, ze nolako irakurketa sakona egiterakoan, baietz galera gogorrak izan zituela bozketetan, baina bai egia da, nik uste dut estrategikoki eurak dakitela alde batetik Bizkaia bere forua dela. Ez da berdin Gipuzkoa bat, ez da berdin Araba bat, baina eura jokatzen dute, esango duguna pokerrean izaten dena, alo seguro. Ez dute hor gari botatzen. Hau da, zertarako aldaketak beti irabazletzat, euren burua irabazletzat hartzen badabe. Orduan, eura jarraitzen dute, pentsatzen, jarraituko dabela irabazten, ikusten ari gara, zelan, bigarren bat, Bildu dana, moztu edo gutxitu egiten ari ditu distantziak, hori ez dator bat ere eurek pentsatzen duten ekonomia, gizarloko historietan, ze, klaro, azken finean, ez dugu aztu behar EAJ eskuina dala, eta barkatu eskuma dala. Eta askotan, askori astu egiten jak, beti gaude begiratzen Madrilea, baina hemen dekogu 40 urtez euren txiringitoak sartuta. Zer gertatzen da horrekin?
niri ikaratu nahu esan duenean egon garela pentsatzen asko Madrilengan eta ez dugu ahaztu behar Urkullu dela gure lehendakarie, hau zelan ditzen da Sánchez, eta bar. Eura badakite oso ondo egiten da bena, ze badaude urtez eskumenen atzekaldetik. Eta horretarako badakite egon behar izan direla begiratzen Madrilera. Baina ze gertatu da, ahaztu egin dutela askotan Euskadi. Eta ze beharrak ditugun Euskal Herritarrok. Orduan, ze gertatu da? Agertu ez, baina 12 urte dituen, 11 urte dituen EH Bildu batek ordezkatzen ari dau oso ondo biztanlegoak behar dituen beharrak. Ze azken finean oso ondo dago zuke lehendakari gaia izatea eta zure partidoa jakitea eta beti izango direnak berdinak dirua jasoko da bienak jakitea, baina gero beste gauza bat da politika egitea herritarrentzako. Eta hau da, beste partidoek egiten da biena, baina ez EAJak. Orduan, aukera eta hautagaian niri, más de lo mismo, batez ere. Eta besterakoan, gaurkoan Arnaldo Otegik baieztatu du, ez dela EH Bilduren izenean lehendakari gai aurkeztuko, egia da joan den astetik ia bagenekiela ez da, Otegik emandako adierazpenekin ez da, baina gaur goizean, gaur eguerdian baieztatu du, Otegik ez dakit nola ikusten duzuen egoera. Uste dut ez degula inongo ez da berririk hartu, ez da, eta gainera eta hor eta okaten jokuak eta lehen izarri entzun da, ez da, nola jardun izan duen EH Bilduk azkenengo batez ere eta bereziki urteetan, batez ere pandemia eta gero, nori begiratu, nola planteatu, zemenelako beharrak hartuta, egiten ari diren eta horrezagaitik planteatzen nuen. Egia da eta izarrik ados nago berarekin esaten duenean ez dutela arriskatu haien baloreak entzun da eta izan duten ibilbide formatasun horretatik ez ateratzen. Baina gero ez da beharrei eta Euskaldun beharrei begiratuta hor izan da non ikusi egin dut ostras berriz nola jokatu egin duzuen berriz daukoesunetaraz, non ikusi egin duzuen azkenengo autoeskundeak zuek egiten ari zaretena, dago zerbait egiten ari zaretena txarto, gero hemen baitik oso ondo ikusi den ditugun gauzak, egiten gero ikusiko beharko genituzke gure buruak hor bertan, baina ikusten ditugu hainbat gauza, baina dago zerbait oso objektiboa dena dela. EH Bilduk egiten ari dau zerbait eta estrategia desberdinak erabiltzen ari diren, non egiten duena funtzionatzen dago, eta alde batetik gero egin aldezakegu zein motatako azterketa, non ikusiko dugu zein estrategia erabiltzen ari den, non ikusten dena herritarroi, euskaldun herritarroi, az egiten ari direna haien beharrak. Alde batetik, daukaten diskurtsoa oso akoplatuta dagoen beharrei, dagoen momentuei. Hartzen dute benetan mugimendu sozialean gertatzen ari diren erronkak, diskurtsoak, oihartzunak, eta hori plasmatzen dut, eta gero beste aldetik, eta hor ikusten da, eta hor hartuko nuke Otegiren figura, ezta? Ikusten ari da alde berean nahi dutena, ezta, nahi dituzten helburuak lortzeko pragmatikoak izan behar dira. Eta pragmatismo hori, batez ere EH Bildura hori ikastea, eraman behar izan zaio, ezta? Eta egia da Euskadik bizitzen zituen egoerak oso desberdinak ziren, kontestuaren gatik, eta hor faktore asko sartuko algin dizko. Baina egia da, pragmatismo hori, igual beste urteetan ez zen ematen, orain ematen ari den moduan. Eta erabiltzen ari diren estrategia oso pragmatikoak eta praktikoak izaten dira. Batez ere, daukaten helburu eta ez dute galdu gainera fokua eta helburua. Eta horrek, ematen diona da, koherentzia alde batetik, gero beste aldetik ematen ari dio, batez ere Euskal Herriari eta konkretuki Euskadiri, bueltan, ostras, gaude zuriei begirata, baina badakigu zuei begiratzeko egin behar ditugu beste gauza batzuk Madrilen. Eta hori oso ondo islatzen ari dira herritarron mailan. Eta gero beste aldetik, badakite norekin jokatu, eta badakite Otegik, eta hor, lehen komentatu egin dugu, nortzuk daude erretago eta gontzuk gutxiago. Otegik badauka bere ibilbide eta historikoa eta pragmatismo horrekin eta badakite Madrilera begira daukan figura Otegik ez luke salduko. Orduan behar dute bestelako figurak eta hor ikusiko dute haien barnean
daukagun orain edo daukaten, alde batetik Euskadi mailara begiratuko dute oso zuzenean, esan ez, bueno, ze motatako, eta nik uste dut bertatik joango direla, ze motatako oihartzonak sortzen diren, ze motatako erronkak, igual apustu oso niretzako, beti, izango litzateke emakume eta feminista izatea, zen eta horrek erronka berri, eta gainera orain 30 greba dekogula, izango oso momentu ona izango litzateke hau ateratzeko, eta bestelako figura bat eta emakumezkoen gorputza, eta gainera baita ere EH Bilduk uste dut eraman izan duela ibilbide bat non feminismoarekin elkarlotu izan dituzten erronka asko. Orduan hori izango litzateke, bai, uste dut oso estrategia potente bat, eta gero bestaldetik baita ere oso figura amablea egin da sozialki. Zerren horrek ekarriko egin dio estrategia pragmatikoak eta praktikoak erabili, eta uste dut bide horretatik jarraituko dutela. Orduan, haiek badakite eta haien barnean dakite eta otegitakan, eta baita ere otegi oso ondo datorkio non dagoen orain posizionatuta. Berak badeko, eta hor uste dut non mugitzen dela askatasuna bestelako diskurtsoak esateko eta ipintzeko, baina gero bestaldetik igual gehiago Madrilea begira eta Euskadire begira, igual behar ditugu bestelako figurak, eta hor ikuste dut egiten duena da atzerantz pasu bat emotea, eta bueno, bestelako figuranteak egoteaz, eta hor bereziki oso mugimendu estrategikoak direlako. Bueno, ez dakiz ere esan zuk esan dako hainbati. Nik uste dut, alde batetik EH Bildu, bueno, nik uste dut, Otegiren pausua izan dela oso pausu ausarta, gauden momentuan ikusita azken finean bere ibilbea daukala, eta ez dut esango erreta, baina bai, pisu asko eroan duela alderdiaren liderra izaten eta nik uste dut, bere momentuan bebai, esan EH Batasuna zenean eta bar, utzita, Muguruzak egin zuen bere momentuan bezala, utzi behar dutzegu azken finean, belaunaldi berriei, irudikapen berriekin, ilusio berriekin, aldaketarako gaitasunarekin, eta azken finean mamiarekin eta eskatze horrekin, oso momentu inteligentean uste dut egin duela bebai, zurekin adoz, zen olako apostu egin beharko litzateke, ze EH Bildu daukan zeo zer, alde batetik eragilez gizarte eragileekin bat egiten duela, entzuten dituela eta saiatzen duela gauzak aldatzen eta politikak egiten horren ondorioz, errektifikaziorako bebai gaitasuna daukatela, ikusi dugu adibidez hezkuntza legean zela aurrera atzera pausu bat egin duten esateko behitu, pentsatu dugu beste era moduan egin aldirela gauzak eta hau jartzen dugu mai gainean, eta hori nik uste dute boskatzen duen pertsonentzako eta azken finean eragientzako oso importantea da, jakitea, alderdi batek, onartu alduela, errao egin duela eta aurrera egin alduela beste proposamen batzuekin. Zer esan, azken finean, oso komprometituta dauzenean politika batekin, horrekin izan behar dozu, nolabait ondorio batzuk jakiteko zelan moldatu behar zaren datozen erronka berrien aurrean. Gero bestaldetik, EH Bilduk azken finean, oso baliogarria, Madrilen oso baliogarria izaten ari den partidu bat da. Badakigu zen olako legeak boskatu indiren eta aprobatu indiren EH Bilduko babesarekin, eta hori jendea jakin behar dau, ematen dau, Madrilen egiten dauana, dana ez daukala inolako ondoriorik Euskal Herriko biztanlearekiko, ez? Orduan, nik uste dut, EH Bildu bai, haratago joateko eta gehiago garatzeko eta gehiago handitzeko, nik uste dut bai, begiratu behar duela ditugun nahin erronka potenteak direla adibidez 1000 Euskal Herri ezberdin irudikatzea. Zer esan nahi du honek? Jada ez gara EAJak irudikatzen duen gizartea, zuria, familia mononuklearra,
klase ertaina, orduan, EH Bilduk, lan egin behar dau hau, ikusi behar dau kalean dagoen, eta ikusten ditu, nik uste dut, azken finean, eragile pilo batekin harreman oso estuak dituela, eta eragile horiek egiten dutena da, mahai gainean jartzea, zen olako giza errealitatea daukagun gaur egun Euskal Herrian. Non familiak mononukerrak izan aldira, edo zein jatorrizkoak, hainbat hizkuntza eta aman komuneko puntuak izan da, adibidez, euskeratik abiatuta eta gure kultura abiatuta, eta hau, jakin behar du EH Bilduk haratago juteko, eta momentu baten, gure lehendakaria izan daitela EH Bildukoa, jakin behar dau zelan integratu. Eta zelan garatu politika horietan, jartzeko mahai gainean, esateko hau da gure apustua, eta horretan bideratuko dugu. Gaur arte egin duen moduen, baina haratago joateko, oso apustu potentea nik uste dut egin behar duela. Zuk esan bezala, nik uste dut emakume bat izatea lehendakarine hautagai izango litzake brutala, eta nik uste dut ilusio pilo bat piztuko lituzkela berriro. Eta bestelako gai helduta gaur lau, mendik 3 egunera, gero orokor feminista dugu, Euskal Herriko mugimendu feministak deituta, egia da sindikatuek bat egin dutela ere deialdiarekin, hainbat eragile batu direla, eta ostegunean Euskal Herriko kaleak beteko dira aldarriz, zaintza sistema publiko komunitario bat eskatzeko ez da. Nola ikusten duzue jende aktibatuta? Nik uste, segun eta zein kolektiboekin mugitzen garen, ea konektatu dagoen baldin badaude, ez da, mugimendu feministarekin, ez bai, egon da azkenengo jartzun bat, ez da, batez ere emakume migranteak eta egin zituzten manifesto horretan non esaten zuten, nola, horrek, ekarri egin dau baita ere kolokan pizka bat greba orokorra, non inpini egin zaio baita ere, eta mugimendu feminista barnetik, egon dira diskurtso asko, eta hor barnen gaudenok hortaz asko hitz egin dugu, ez da, nola saretu, adibidez, eta nola llegatu emakume migrante, adibidez, ez da, daudenak justo zaintzan, eta zaintzan guztiz ez dut esaten ez da privatizatuz, eta ez daukate ez da igual kontraturik, ez da. Eta nola haiek ateragin aldire, nola haiek egon aldire presente horrelako manifestazio horretan. Eta, nik uste mugimendu feministak, eta Euskal Herriko mugimendu feministak saiatu egin dala, lehen aizarri entzun dio denean, batez ere datze duri buruz hitz egin doenean, nola irakurketak, eta oraindik ere dekogu asko jakiteko, eta ikasteko, eta bestelako planteamenduak egiteko. Baina, hor uste dut, igual, eta horrelako greba bat sortzea orokorra dena, eta denoentzat ailegatzea oso zaila da. Hori baita ere dekogu izan behar dugu, ez da, kontzientzia mailori hartuta, eta, saiatuz, beti ere jarraituz hitz egiten, eta egin alditugun estopoak, esan ditugu estopoak gure barnean hartu, eta esatea, nola planteatu eta nola estrategia berrik sortu, ez da? Horretarako imaginazioa asko sartu izan behar dugu, eta asko landu, eta asko egon. Hori alde batetik gero, jendartea, horretarako egin barko genuk, eta ikusiko dugu ea gero zenbatek egongo garen 30ean eta noraino heltzen den. Espero dut oihartzun garrantzitsua izatea, badirudi baietzen, eta gainera baita ere ez da, islatzea egin duten antolamendua ikaragarria dela, eta horrek energiak asko eramaten ditu, eta oso kantzata dago mugimendu feminista, eta oso kantzata llegatzen da greba feministara. Zaintzari buruz hitz egiten dugunean, ni justo, orain dela 25 izan zala, azarako 25, egon ginen hitz egiten ea ondo neurtu egin genituen gure energiak, ikusita azarako 25 zela, justo 30ean geldituko ginela, eta gelditzen dugu justo egun horretan, baina lehenetik egin barri izan den, ez da, antolamendu eta prozedura guztia, hain handia izan den non, batzuk oso neskatuta dauz, ez da, eta hortatik baita ere, islatzea egiten ari diren lan guztia,
eta bertan egongo garela, eta uste dut, eragile asko gehitu egin direla, administrazio publiko nik uste dut gehiengoak, eta nik konkretukin unibertsitatean oso jartzun gutxikoa izan da, baina unibertsitatea beste prozedura batzuk behar ditu, eta poliki-polikiko goaz, ez da. Baina, hor beti ere niri gertatzen zaina da, enpresa txikitzoak, txikitzoak esaten didana, 4 pertsonekin, oten da txikitzoak, aberea, nola sortzen, baina ikusiko dugu, ez da, ostegunean, nola islatzen den. Bueno, zer esan, badakigu greba bat antolatzea zer dakarren, zenolako zailtasunak dituen, zenolako funtzionamentu edo egoera nekargarriak ekarri aldituen. Ez da bat ere erreza movimentu feministak egin duen deia. Nik uste dut eremu askotara heldu direla, batez ere feminista dala izan arren lusatu egin dela guztiok egin behar dugula eta guztion ardura dela zaintza egitea eta bizitzazken finean, erduegunean jartzen. Bai horretaz, berba egiten dugunean movimentu feministan, zaintza erdugunean, bizitzak erdigunean jarri, nik uste dut oso baliogarria dela bebai, adibidez industrian, baldin badago geldi hori greban aldekoa, eta horrek, pentsamendua mentzat aldak eta sortarazten badau, eta jartzen badau zelan gelditzen bagara, eta zaintzari usten badotzegu, eta kontsumoari usten badotzegu, horrek ze nolako ondorioak izan aldituen. Egia da, egun bateko inpaktua neurtzea oso zaila izango dela, baina azken fina da pultsoak sortzea, esateko, nahiko dela, ez dela posible zaintza gehien bat emakume hongan jartzea, eta gainera askotan eta gehiegotan badibidez besteen zaintza ordainduta danean batez ere emakume migranteekaz eta gero ez dugu utzi behar alde batera hijitoak bebai, baina nik uste dut hemen bebai arazo azkenengo komunikatua izan zala bortitza eta nik uste dut beti arrazializatuek baldin badute edo baldin badaude esaten privilegioatik jaitzi behar garela, privilegioa berrebegiratu behar badugu eta egiten ari dana da privilegioa erabili salatzeko adibidez ez dutela eskubide berdina arrazializatuak izatearren greba egitera, nik uste dut bebai movimentu feminista erabiltzen ari duela bere privilegioa salatzeko euren egoera. Orduan bebai, nik uste dut hau oso debate potoloa dela, urtetan dagoena, baina nolabait lektura ezberdinak egiten direla alde batetik edo bestetik. Jakinda, Amen komuneko etxai bat dagoela, patriarkatua dela, eta patriarkatuak nork ordezkatzen duen begiratu beharko genuke adibidez politikoetan, nork jartzen da mai gainean beti eta mai gainean jartzen diren aferak horren eztabaidak eta ondorioak edo horren erantzunak emoten, nortzuk ematen daben, nortzuk diren patronala, nortzuk diren askotan sindikatuak, eta horre ikusi behar dugu, igual buelta bat eman behar zaio, ian hor dan benetazko etzaia. Bai, nik hor izarri entzunta erakoan, eta ez da, nola heldu egin diogun, grebari, justo, eta alduta, ez da, lehenengo galderari da, nola dagoen jendarteak, eta zerbait ez dana uste dut ulertu da, zergaitik egin dela greba. Bai, kolektibo batzuen atletik eta denok hitz egiten hori buruz egunero, bai, noski, eta baita ere adibidez nik hori piniko nuke pertsona gazteak orokorrean badakite zeri buruz hitz egiten ari garen, ez da? Baina zaintza komunitarioari buruz hitz egiterakoan askok, nik entzun dodana izan da, baina nik ez dut zaintzan lan egiten.
zertarako edo, ostras, orduan, eske fokua ez dekogu, ez da ulertzen, eta ez dut uste dela mugimendu feministak ez duelako azaldu. Eta horretan, saiatu, metatu gaude, eta horrezegatik superkantzata gaude, ez da, horretan jantzeko da. Ez dugulako, ez da gure, imaginarioetan zaintza benetan zer den jakiten. Eta zaintza, ez da soilik zaintzan, eta bai, eta hor bereziki asko hitz egin behar dugu nortzuk daude zantzaile moduan. Euneko oso desberdinduan emakumeak ara. Bai, hori baita ere dago, baina gero dago zaintza gure, zaintza informalean, sareak sortzen ditugunak eta nortzuk gaude bereziki hor zaintzan hori bermatzen, eta gero zaintza pertsonala. Daude zaintza komunitario horretan eta saretu horretan, badaude faktore asko non ez duguna ez da horretan planteatu hitz egin eta benetan bestelako espazioak eraiki. Eta ez nago ipintzen fokua mugimendu feministan, eta hor eraman izan duten ibilbidea oso baizik eta nago gizarte produktibo eta zapaltzaile honen buruz hitz egiten. Non eskatzen digutena da produkzioa eta begira niri, eta orain hitz egiten ez da niri pertsonalki gertatu egin zaidana da. Ostras, orain nola dagoen unibertsitate eta hezkuntzako sistema planteatuta, orain eman behar dugu dana aste hauetan. Niretzako zen klase bat galtzea, zen, imagina ezeina zen, eta egin behar dut dana. Eta hor, ni baitaren irburua planteatu izan dut, baina zein sistema hain borobil, produktibo eta zapaitzaile batean sartzen ari zara, non ez dozu ez da planteatzen klase bat galtzea. Hor dago batez ere ez da oi hartzuna eta non ipine egin behar dugu fokua. Noski hitz egiten dugula zantzailei buruz eta hor bereziki sartzen da komunitate oso zabal bat non gehiengoak eta gaude gehiengoak hitz egiten gehiengoak dalako eta gaude hitz egiten 180, baina altuago, segun eta zein sektore zaintzaren kontuarekin, baina hor oso elkarlotuta baita dago hezkuntzarekin eta hezkuntza zaintza baita ere da. Eta gero joaten gara pixka bat arago eta ja gaude zaintza informalari buruz hitz egiten. Eta hor, danak sartzen gara. Eta nortzuk zaintzen dute ez bakarrik ume txikirrei izan, eta orain, aitatasun horiek alternatiboak direnak, eta baita ere asko begiratu egin bar direnak. Baina, hori da beste eztabaida bat. Baita ere hor sartzen dira, eta ez bakarrik ume txikirrekan, eta hori ja gehiago ikusten da, baina batez ere helduei. Eta batez ere adibidez aniztasun funtzionala daukaten pertsonei. Eta gero ja, ez dut gehiago hitz egingo nortzuk kentzen dut haien zaintza pertsonaletik eta hori pineko dut, begira, da como datu oso informala, baina ni normalean egunero edaten naiz korrika egitera. Nortzuk egiten dute txirrindularitza. Danak dira gizonak. Danak. Eta benetan, eta gainera, ni pertsonalki asko aserratzen naz, non dago justo bide batetik eta ez dira ez da geisten bizikletatik, eta beti pentsaten dut, hau emakume batengan, seguru nago, zen eta zaintza kontzeptu hori da, ez da, nik zaintzen zaitut, eta gainera dago oso sartuta eta barnatuta, nik zaintzen zaitut lehenago zuri, ni baino nire burua baino. Eta da oso, bakarrik eta badakita oso adibide konkretu bat, baina da zerbait nik ikusten dudana egunero. Orduan, haiek badaude bizikletan, non daude, eta segurenik askok emazteak dituzte, segurenik askok bikoteak dituzte, segurenik askok eta emakumezkoak direnak. Non geratzen dira emakume hauek. Orduan, hor dago batez ere, non egin behar den irakurketa eta zaintza komunitarioari buruz hitz egiten ari garenean, zaintza komunitarioak faktore asko ditu, dimentsio asko ditu, eta hortatik horrezegaitik egon behar. Eta gero izarrekin guztiz ados nago, non ni baita ere azkenengo agerraldiak, eta ni buruz hitz egitea emakumeitzuri eta gainera nik badakit privilegioa askorekin jaio izan dire, eta errekurtso ekonomikoan, ez naiz, ojala, ez naiz aberatsa, baina errekurtso ekonomikak izan ditut, nan batekin jaio izan naz, eta nik eta adibidez unibertsitate pribatu batean ikasi egin nuen, eta gainera lan egiten dut. Ordan, privilegio duna naiz, bai, guztiz. Baina, horrezagitik niri beti ere dekot horrela como barrera bat honi buruz hitz egiteko, zen eta badak nire privilegioetatik hitz egitea oso erraza dela, eta gainera mai honen baten gainean hitz egitea. Baina, gertatzen ari zaiguna da, bortizkeri hori, non egiten ari garena da, arrakala oso handiak ekitea,
igual, eta hor egin behar duguna uste dut, batez ere ez da, beste aleetan mugitzen garenok, da saiatzea irakurketak leunagoak egitea, eta esatea, bueno, ulertzen zaitugu, eta normala da, egotea guztiz, ez da, aserretuta egotea denakin eta sistemarekin, eta sistema, nik jaso izan dituzen indarkeri fisikoa, sexualak, instituzionalak, simbolikoak eta bar, baina egin behar ditugu bestelako irakurketak bereziki, bestelako hori privilegiatu denok bestelako estrategiak eraikitzea, non imaginazioa erabiltzen ditugun, eta non elkar lan bat sustatzen duguna, ez da, zen eta bestela, egingo duguna da, pues oso, eta logikoa da, zen eta gu bizi izan duguna, dekogu errealitate oso mikro bat, orduan, behar dugu haien ahotsak, eta behar ditugu haien oihartzunak, eta bestelako begiradak. Zuk esandako adibidearen inguruan, nik beti ikusten ditut emakumeak, ni ama naz eta nik hasia heldia dekot nire ume barik, nire osasun mentalagaitik. Baina badauzpio bat emakume, aisialdea lotu egiten dutela eta jarraitzen dutela lotzen zaintzarekin. Hau da, ni banoa kafe bat hartzen nire lagunekaz, baina nago parkean, azken finean, egon behar naizela alertan umeekaz. Hau, da, zuk esan bezala, zer ez dugu ulertzen zaintza dela. Zaintza bizitza da eta bizitza zaintza da. Zergaitik, azken finean, nik uste dut elkarrekin doiazen, baina, klaro, noren bizitzari lotuta. Porque, klaro, ez da berdina, emakume ezagongo dugu irakurrita izan da, edo gizon irakurrita izan da. Ez da berdina? Zu emakumea irakurrita, edo emakumea zarenean, eta haratago joan nahi dozunean, zaintza ematen du zure ADN-ean dagoela. Ez dago, baina txiki-txikitatik da ezitzen gaituen moduen, zaintzarako. Bai anai arreba edo aizte txikienak, bai nagusientzat, eta aniztasun funtzionala baldin badau, hor egotea, beti kenduta zure desioak, kenduta zure beharrak, kenduta zure zaintza beste hori emoteko. Orduan askotan nik noianean kurtso bat emoten eta bar, eta galdeten dotziedanean emakumei, zuek zeri egin dotzazue uko, errenuntzia egin dozue zeri, ez? Zaintza dela eta. Eta guztiak, edo adibidez emakumea izatearren, ez? Askok, bidaiatzeari, izateari beste askatasun bat, ez dakiz zer, no? Ja gero lotuta, bai izan aldira beldurrekaz, emakumeak zarenean, ezagutzen dozuna, finko. Baina gero, galdera berdina egiten dotzadanean gizonei, galdetuten doztiena da, a qué te refieres con renunciar? Eta ni begiratzen dutze, como, ja da azaldu egin doztezu eta arantzun egin doztezu. Zez nik azaldun behar badotzut, baina emakume bati ez badotzat azaldu behar, horrek oso ondo isladatzen dau, gure gizartean bizi egiten duguna. Hau da, zaindu egiten dugu nahi eta ez. Eta askotan, gertatzen dena gainera da, eta, behitu, hurbilean dekot, kasu bat, non gizon batek pasaren astean esan ziren. Bueno, ni ez naz esklabu moduan izango nire ama zaintzen. Baina bera badaki, 24 ordu bere arreba dagoela esklabu moduen ama zaintzen. Eta ni begiratzen ninduan, eta izan zen komo, hau da patriarkatua. Osa, da islada brutala, eta gertatzen dena da, zuk esan bezala, mugimendu feminista dagoela nekatuta honetaz berbaiten, honeta hau azalduten, hau esaten zaintza ez dala, osea, zean da, raen agertzen dan zaintza termino bakarrik. Bizitza zaintza da, zergaitik, osea, bizi irauteko beste batzuen ja nagusitzen garenean ez, baina txikitatik behar dugu, osea, bestearen laguntza eta bestearen zaintza aurrera joateko. Hortik abiatuta, zelan ez da izango zaintza bizitzan zehar, emakumeon bizitza baldintzatzen duenak. Ez dau besterik, eta horretaz, kargo egiten zarenean, eta benetan analizia egiten dozunean, zaintza edozein momentutan egiten dozula. Hau da, zure laguna ditzea esateko, joan gaitezen bronka bat izan duelako, hori bebai da zaintza.
zaintza da, laguntzea pertsona bat kaletik behar du, pilo bat gauza dauzela. Ez du esan nahi gizonek batzuk ez dutela egiten. Baina gertatzen dena da, zaintza hori, zenola bidarkatzen da emakumeon bizitzan, eta karga mentala datorkigu guri, eta hau gainera da, azkenengo bolan dago bideo batzuk hortik, norke hartzen dau honen erantzunkizuna, eta honena, eta aita barre egiten, amari holan seinalatzen. Eta ni pentsatzen dut, hau da terrorifikoa. Gainera jakitea hau gertatzen dela, eta gero esatea no, eske oso finak zarie, asal fina dekozue, ez barkatu, eske zaintza egiten dugu egunero eta orduro, eta momenturo. Eta hau mai gainean jartzen dugunean, eske zer zarie guztiak. Orduan, zaintza ulertzen danean, bizitza zaintzea eta pertsonaren osasun mentala zaintzea, haratago, ez bakarrik erremuneratuta dan lan horiek baietz direla prekarioenak, baietz direla sonkortasun gehiago daukatenak eta bar, igual azten gara ulertuten zaintza guztion kontua dela. Zaintza guztion kontua da, oraindik gaina zuk aipatu duzu, ez? Badirudi ez da jendeak ez duela ulertzen zer den zaintza. Mugimendu feministak erronka handia jarri du erdigunean, ez? Zaintza lanak aitortzea, zer diren zaintzak, eta horretarako ezinbestekoa izan da gizarteari interpelatzea. Eta batez ere gizonei greba feminista orokorra izan, arren orokorri zen horrekin, tamalez gaur-gaurkoz badau jendea, zalantzan jartzen duena, ea ote gauden bakarrik emakumeak deituta edo eurek ere. Agorako, nekeari buruz hitz egiten, zaintzak nekeak ekartzen dago, eta baita ere, esfortzuak eta hori pintza eta beste deialdietan eta grebak izan dugunean, niko goratzen dut matzoar 8 horretan on atera izan genuen, eta ni justo nengoela nire tesiaren aurkezpena prestatzen zen, justo urrengo egunean neuka defentsa, 2018koa, ikustea kaleak emakumez josita izan zen ikaragarria eta danak, feminismo ez feminismo, gero edaman izan dituzun ibilbidak bai ala ez, baina uste dut danak, batez ere egun horretan pentsaten dugunean, askorik eta igual, eta pentsaten ari naiz, igual nire amaren figuragaz edo horrelakoak, ez den erenak haien burutzat, ez da feminismotzat hartzen, baina bai egunero lan egin dotenak, zaindu egin dotenak, eta egon direnak hor, ez da, ez kalean igual borroka egiten, eta hor bidea eman dit adibidez niri. Igual berak izan dituen bizitzaketik ezin izan dau, baina horrelako egun bat ikustea emakume hainbeste, bakarrik horri paratu itxeleskoa izan zen argazki hori eta momentu hori, oso simbolikoa izan zena. Eta niri hormetan ja egonda momentu baten non zer esaten dutena da, ez da, eske haien benetan haien erronka dela, gizonen erronka pertsonala dela zuk, eta daukate orain oso momentu gatazkatzu haien identitatekin. Zen eta datosten emakume gazteak, alde batetik bestelako ibilbideak dauzkate. Eta ez diete onartuko dauzkaten jarrerak. Eta gizon helduagoak poliki-poliki emakume hori kostatu egin zaiena, pila bat limiteak ipini, pila bat haien espazio pertsonalak horretarako hor batez ere sentsibilizazioa eta komunikabideek dauzkazuen garrantzia oso handia da. Eta honi buruz hitz egitea ekartzen dagoena da beste emakumeek gutxienez erreplanteatzea zer egiten duten, nola egiten dugun, zer gertatzen den haien inguru giroan, eta bereziki legitimatzea sentitzen duten eta egiten dutena. Eta adibidez ez sortzea haien buruetan horrelako kontradizio konkretuak de, sentitzen dut zerbait, baina egiten dut beste. Logikoa da sentitzea nekea, logikoa da sentitzea ez dakiz ere, ez da? Orduan, hor nik ipineko nuke fokua de, begira, gizonen aldetik, uste dut, egin bar dozuen birplantea da, zuen buruarekiko zen datosten benadaldiak eta gauden momentuan dekozue arazo solarri bat.
jarraitzen baldin badozue, planteamendu tradizionalekin, jarraitzen baldin badozue zulertzen zeri buruz hitz egiten ari garen. Hor, nortzuk eta kasuen arazo larria, zuek zarete, eta zuen identitatearekin. Eta horrelakoak ez dira iaioan harteko, ez daukete legitimitatea, ez dago. Eta gero, baitare, ez da, mugimendu feministari begira, ostras, benetan, admirazio guztia, egin duten, nondik praktikatu egin duten, eta nola ezi egin duten baitare gizarteari adibudiz greba orokor bat egiten. Eta egitea greba bakarrik emakumeok gaude legitimatuta guztiz. Ez dugu, ja, erantzun gehiago emon behar. Zuk dekozu arazoa, ez baduzu lertzen, zuk irakurri, zuk ikusi estadistika, zergatik esan behar dizut nik zer den eta zer ez. Igual, benetan ikusi egin behar dezuzuk. Batez zuretzako eta zure bizitzarako zen eta bestela, zaude realitatea ikusten oker. Eta hori zure arazoa da, ez nirea. Orduan, alde batetik greba planteatuko bagenu soilik emakumeok gaude oso legitimatuta. Baina are gehiago egin duguna da, eske honetarako, eta egia da, birmoldaketa sakon bat egiteko jokabideak aldatu egin behar dira, eta jokabideak eta maskulinitateak birmoldatu, pentsatu, haien aldetik, orduan, ni, klaro, noski egongo nintzateke, baina hala eta guztiz ere, ez balitzateke orokorra izango, legitimate guztia deko eta ez erantzunak ez emoteko besteetan gertatu egin den moduan. Baina, gainera orain, orokorra izanik eta entzutea hainbat gauza non, baina guk zuek deko zu arazoa. Osa, plakarrik niri bidaltzea, ez da horrelako galdera bat, edo horrelako planteamendu bat, benetan, non dekozu, arazoak zuk dekozu. Ez daki, alde batetik ez dozula irakurtzen, orokorra ez da, ja hor, igual, begiratu egin behar dozu zure begirada alde batetik, eta gero planteatzea zer nolako galdera buratzen zaizun zure, ez zure burura, hori da garrantzitza, zuk ez dozu zure burura egiten duzuna kanpora. Guk feministak egin izan ditugu 1000 galdera gure burura, birpantzatzen eta danak gizarte matxista batean ez egin gara, eta gauzak asko aldatu, eta hori oso nekagarria dago egunero, hainbat kontradizioekin bizitzea, zure bizentimenduekin, ez da ondo ipintzea, eta egiten dugun, eta horrek kostu handia izan du gure osasun mentalean. Eta kostua ez da bakarrik, kostua da, igual, astero, 300 euroko sesioak edo ordaintzen ditugula. Zergatik zen, eta guk zaintza horretan, kontzientzia maila bat hartu egin dugu, eta nahi dugu gauza beste modu batean egitea, eta jasotzen ditugunak beste modu batean gure barnean islatzea. Nik uste dut, alde batetik ez da bakarrik pertsonalki egin behar duten lan bat, baizik eta kolektiboki. Zuk esan bezala, hasi zuen buruei galdetuten behar dozuena, segun nekatuta gaude horretaz gure buruei galdetzea. Bestaldetik, datozen belaunaldiei begira beldurra galdu dute. Gure amumak, gure amek, zenolako beldurra zaukaten ez, ze pentsatuko dau gizarteak, ze pentsatuko dau, ze gertatuko da familiarekin. Gaur egun, nire alabak adibidez, bera, ez da isilduten, gizon bat, pasaren egunean, institutuan 14 urteko batek esan zion beste lagun bati joan zaitez harrikoa egitera, eta esan zion behar bada harrikoa egingo zuzuk, eta nik esango dut zelan egin behar dozun. Gauzak dira, erantzutea gauzak, nahiko, nekatuta gaude paternalizazioetaz, gu emakumeak gara eta egin aldogu nahi dugun lan berdina, nahi dugun erantzun berdina, nahi dugun hartu erantzunkizun berdinak, eta inork ez dau zergaitik etorri behar nire gorputzetaz, nire pertsonagaz, berbaiten. Eta guk egin duguna da beldurra galtzea. Eta esatea eta seinalatzea hau matxista da, edo matxista izaten ari zara, hala ere, jakinda, nik adibidez, dago liburu bat oso interesgarria dana, ez dut esaten dauana, no hablo de racismo con blancos. Nik neurera ekarri dut, no hablo de machismo con hombres. Begiratu zaitez, nik irakurri dut pilo bat, egin ditut neure buruari kokatzeko neure burua, non kokatu beharko dodan edo nahi dodan, egin ditut, dezerainkuntza brutal bat, jakiteko berriro eraiki behar izan naizela feminista
ruta horria hartuz eta barneratzen, eta saiatzen naz, alik eta errespetu gehiago plazaratzen beste emakumerekiko, eta zuek ez badozu egiten, gu ez gara vuestro centro de rehabilitación. Amaitu da. Hartu zure kontu, irakurri, ze nik egingo dudan pedagogia bakarra, izango da nire ume txikiarekin mutia dela, eta behar bada nire bikotearekin, baina ez gehiagorekin. Nire aitarekin, nire aitak baten esan nionean, hartu liburuak. Liburutegiak dauz beteta. Egia da, egon aldirela gauza batzuk, non azkenean maila ez berdinatik, baina bai, bueno, badakizula pertsona hori dagoela irakurtzen, erakutsi dagoela bere borondatea eta bere gaitasuna gauza bere burugan aldatzeko, izan aldogula, bueno, ez eztabaida, baina aldatzea, bueno, esatea, eta entzute, baina batez ere aurkezten duenean entzun nahi duela, eta ikasi nahi dauela. Porque es que nik ez badiot pertsona arrasealizatu bati galdetuten berak hau arrasakeria baldin bada, ez badotzak galdetuten, zuk gizon moduan ezin dozkuzu galdetu emakume hori zergaitik esaten dozue matxismoa dela. Matxismoa da eta punto, lan eizu. Ordua daia, aldatzeko hor dauki esan austurak eta egiteko, bueno, josi berriak. Ja 2023an, ia 24an gauz. Espero dugu noiz bait hori gertatzea alik eta lasterren, eskerrik asko, denbora barik gelitu gara, Izar Castillo eta Estirilares gaur gurean izatagatik. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin. Orain arte.